Arratsaldeon eta ongi etorri. Hau 11.biten 3. saioa duzue eta 11 kontu dakartzkizuegu baita ere gaurkoan. Gadget berriak merkaturatu dituzte azken egunotan eta horien berri emango dizuegu. Telefono adimendunen merkatua ere etengabe berritzen dijoa. Smartphone bat erosteko asmoa baduzue egokiena aukeratzen lagunduko dizuegu. Anboto Group izeneko enpresak egiten duen lana ere ezagutuko dugu. Google, Yahoo eta bestelako erraldoiekin batera sarearen nondik norakoak erabakitzen dituen taldearen parte da. Horiek gaur jorratuko ditugun gaietako batzuk, guztiak sumarioan. Joko serioak eta gailu berriak. Ba aldakizu zein den komeni zaizun smartphonea? Euskararen etxea pisuz pisu. Anboto tontorretik Silicon Valley ikusten omen da. Euskal Herrian arrazismoari stop esan zioten. iPadaren bertsio berria merkatuan dagoia da. Game Boy zaharraren anaia gazteena baita. Aisialdirako bideojokoekin jolastu daiteke bietan, baina badaude serio jartzeko moduko jokoak ere. Osasuna hobetzeko, irakasteko, hobekuntza industrialak frogatzeko, joko serioak hobe ezagutzeko aukera izan genuen joan den astean, Creativity Meeting Point delakoan. Serious Gamesen nazioarteko lehen topaketa ospatu da. Jolas serioen alorrean ematen ari diren berrikuntza eta aplikazio praktikoak biltzea izan du helburua. Serious Gamesak bideojokoen formatua dute, baina beren asmo nagusia ez da entretenimendua. Hezkuntza, ikerketa zientifikoa, osasuna edo eta ingenieritza bezalako alorretan erabiltzen dira. Sormen industriak Europan izan dituzte aztergai topaketa hauetan. Munduko herrialde ezberdinetako erakundeen arteko lankidetza erraztuz, sormena eta ekintzailetza sustatzeko helburuarekin. Nintendo DS3 merkatuan da dagoeneko. Japoniar etxeak azken urteetan 80ko hamarkadan izandako arrakasta errepikatu du Wii eta DS-aren bertsioekin. Azkena joan den astean jarri zuten salgai DS3. 3 dimentsioak aintzat hartzen dituen lehenengo bideokontsola da. 3 dimentsioak orain arte betaurrekoen bidez ezagutu baditugu ere, Nintendoren azken asmakizunak begi hutsez erabiltzeko aukera ematen du. Halere, 2 dimentsioetan jokatzea nahiago dutenek aukera hori badute. Gainontzean aurreko modeloak baino estuago eta arinagoa dela esan daiteke. Bateriak iraupen luzeagoa dauka eta 2 gigako memoria dakar. Argazkiak ateratzeko kamerak ere 2 posizio ditu oraingoan. Bat alde banatara, 2 kamera bai ditu. Hauxe beraz, momentuz, Nintendok merkaturatutako azken gadget da. Halaber, joan den astean merkaturatu zen Europan iPad 2. Hau ere aurreko baten bertsioa. Aurrekoarekiko berrikuntza nabariak barnean ditu. Xumeak bai dira berrikuntza horiek Appleen tablet berrian, kanpotik eta begi hutsez antzemateko. Alderaketa hoien artean bat oso nabarmena begi hutsez baloratzekoa, orain txuria ere izan daiteke tableta. Aurrekoa baino 133 finagoa da, eta 100 gramo gutxiagoko pisua du. Aldaera estetikoen gainetik,
prozesadorearen abiadura da aipatzekoa. A5 izena jarri diote eta bikoiztu egiten du iPad originalarena. Bi kamera ditu honek ere, bata aurrean eta bestea atzean. Aurreko kamerari esker bideokonferentziak egin daitezke iPad 2 erabilita, FaceTime aplikazioari esker. Martxoaren 25-etik dago hau ere merkatuetan. Argi dago etorkizuneko telefono mugikorrak, smartphoneak edo telefono adimentsuak izango direla. Baina zerk egiten du telefono bat adimentsu edo inteligente? Hori argitzeko Rafa Bañales ekarri dugu gurera, kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Euskal Teleko langilea eta berak azalduko digu. Zergatik den telefono bat adimentsua edo inteligentea? Telefono adimentsu bat edo inteligentea edo smartphone bezala ezagunak direnak dira telefonoko funtzionalitateaz gain, ordenagailuaren funtzionalitateak dauzkaten gailu batzuk. Eta etxe edo marka bakoitzak bere sistema operatiboa dauka, zein izango litzateke bakoitzarena? Bost plataforma garrantzitsuenei buruz hitz egingo dugu pixka bat. Lehenengo plataforma Symbian da, Nokiak bultzatua eta LG eta Sony Ericsson eta beste hainbat markak produzitu zituztenak, baina denbora pasatu ala, mugatu ez du besteak bezain beste evoluzionatu, mugatu egin da eta beste markak beste plataforma batzuetara pasatu dira. Adibidez Android. Android gaur egun hazkunde handien izaten ari den plataforma da. Plataforma hau Googleek bultzatu zuen, sistema irekian, open sourcean egina dago, eta bertan pertsonalizazioa erabatekoa da. Zuk zure telefonoan nahi duzun gailu guztiak instalatu ditzakezu edo borratu. Beraz, erabat personalizagarria da. Bestalde, baditugu BlackBerryak, ezagunak, oso sistema itxia, baina enpresa munduan garrantzi handia izan dutenak. Bestalde, daukagu oso ezaguna den Appleen iPhonea, iOS sistema daukana, iPhone Operating System, eta hau oso nahiko itxia den arren, pertsonalizazio aukera asko ematen dizkizu, baina batez ere sale asko dauzka. Appleek jende asko mugitzen du eta marketinga oso ondo egiten duelako. Eta azken tokian eukiko genduke Windows Mobile. Da Windowsek bultzatutako plataforma eta evoluzioa mantsoa egin duena, baina bere merkatuan bere kuota daukana. Smartphone hauek ze abantaila daukate, zuk internetetik aplikazio asko jaitsi ditzakezu, telefonoan instalatu eta orduan telefonoa zuk nahi duzun gailuan bihurtu. Bihurtu dezakezu AGPS nabigatzaile zerbitzu batean, bihurtu dezakezu jolas bat, bihurtu dezakezu telefonoa joystick bat, guiren antzera erabili, eta bururatzen zizun aplikazio guztiak. Gauza mankomunak aipatu ditugu, baina zerk desberdintzen du BlackBerry bat, iPhone batetik edo zein alde dago? Sistema operatiboan datza ezberdintasun garrantzitsuena. Ordenagailuekin gertatzen den bezala, plataforma bakoitzak bere sistema operatiboa, sistema eragilea dauka, eta horrek abantailak edo desabantailak ditu erabilearen arabera. Adibidez, Android lehen komentatu dugun bezala sistema erabat irekia da, open sourcea, eta bertan denokitu dezakezu. iPhoneetan aukera asko daude gauza asko egiteko, baina dena iTunesen portaletikan bitartez gestionatu behar duzu. BlackBerrya oso itxia da, baina bestalde oso e-mailarentzako aplikazio bat oso ona daukate, oso ongi garatua, eta oso azkar erantzuten duena. Eta Windows Mobile, Windowsen abantailak eta desabantai guztiak dauzka. Orduan zein izan beharko litzateke edo zeintzuk izan beharko lirateke bezero batek kontutan hartu behar dituen ezaugarriak smartphone bat erosi nahiko balu? Lehenik eta behin jakin beharko zuen zertarako erabili nahi duen. Horren arabera, bilatu beharko ditu aplikazio horiek instalatzeko errestuko dion telefonoa. Adibidez, nahi baldin badu definizio handiko pelikulak ikusi bidaiatzen duenean, saiatu beharko da bilatzen aplikazio hori hobetua
daukan telefono bat. Azken finean ordenagailu bat bezala da. Segun zer erabili behar duzun, mikroprozesadore gehiago, resoluzio grafiko gehiago, edo ezaugarri begiratu behar dira. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta hurrengo batera arte, Rafa. Zuei, eskerrik asko. Hainbat web atari bisitatu ditugu dagoenekoz. Gaur aldiz, Azkue Fundazioaren atariraino bertaraino joango gara. Bere egoitza ezagutuko dugu. Bilboko Lehendakari Agirre kalean kokatuta dago eta Euskararen etxea deitu diote. 4 pisu dauzka eta Azkue Fundazioaz gain beste elkarte batzuk ere bertan egiten dute lan. Ezagutu dezagun hobe. Euskararen etxea berez da Azkue Fundazioaren egoitza, eta etxeak eraikinak ditu 4 solairu. Lehenengo solairuan aurkitzen dugu Euskararen interpretazio zentroa, bigarrenean Euskararen mediategia eta unibertsitate liburutegia, eta gero da 3. eta 4. solairutan Euskararekin zerikusia duten elkarteak daude, eta baita Azkue Fundazioaren bulego nagusia. Etxe honen helburua, 2 helburu nagusi izango lituzke. Alde batetik lehenengo eta bigarren solairuak direnez publikoari zabali daudenak, lehenengo solairuan daukagun interpretazio zentroak eskaintzen ditu Euskarari buruzko oinarrizko eduki batzuk. Euskararen balio integratzailea, Euskararen historiari buruzko datuak, eta bar. Eta gero bigarren solairuan daukagun Euskararen mediategiak ere eskaintzen ditu Euskaraz ekoiztutako softwareak, horiek kontsultagarri egongo lirateke. Eta gero 3. eta 4. solairutan dagozan elkarteak, horiek hor dagozenez, euren elkarlana eta bultzatzeko guneak izango lirateke 3. eta 4. solairu horiek. Museo antzeko baten erara daukagu montatuta, eta 2 tren daukaguz, bata euskera atzo eta gaur dauko izena, eta bertan ikusten dabe bai umeek, bai ona datozan bizitariek, bai gehien bat umeak dira, euskararen jatorria eta euskerak izan dauan historia sortu zanetik gaur arte. Gero beste trena da euskera bat eta asko, eta bertan ikusten da zenbat euskalki dagozan, Bonapartek sortutako mapa, 19. mendean, eta gaur egun euskalkien mapa, Koldo Zuasorena. Bizitak batez ere etortzen dira Bizkaitik, gehienak bilbotarrak dira, baina Bizkaiko hainbat herrietatik ere, gehienak ikastolak eta institutuak izaten dira, baina eukin duguz ere internazionalak diran bizitak ere. Adibidez pasan astean eukin genduzan Liverpooleko bizitari batzuk, alemandarrak ere izan duguz eta ingelesak ere bai. Bizitariak harritzen dira batez ere euskararen historiari ez dakitelako. Zeo zer badakite, baina hemen ikusten dabe eta gainera oso dinamikoki pantailak eta erabiltzen duguzalako zelangoa dan euskararen historia hori. Gero gainera mediategian ordenagailuetan ibiltzen garenean harrituta geratzen dira euskal etxeak direla eta mundu osoan zabalduta dagozala eta batez guk txinakoa erabiltzen dugu hori urrunena dalako eta bertako euskal etxean hainbat ekintza egiten da bezalako euskarari bultzada bat emoteko atzerrian. Teknologi ere gure pantailetan ikusi aitekez, pantaila interaktiboak dira, umeek ikutu aldabe eta bertan ikusten da historia, mapak eraldatu egiten direla, eta gero mediategian eurak aritzen dira ordenagailuekin, trivialera jolasten dabe, JClick programa ere daukagu bertan ikasitakoa praktikan jartzeko, eta eurak dira protagonista azken baten euskararen interpretazio zentroan.
teknologia eta euskara batzen dira, eta batez be umeak datosan ez, eurak oso ohituta dagoz teknologia barriak erabiltzera, baina gehien bat gaztelerazko teknologia barriak erabiltzen dabez. Gure sedea da, gure helburua da, ume horrek euskarazko teknologia ere badagoela jakin dezaten, ez da? Ez bakarrik gaztelerazkoa edo ingelesekoa, euskeran ere badaukagu zala hainbat baliabide webguneetan. Umeak hori egotzen direnean, orokorrean lehenengo ikusten dabe interpretazio zentroa, koparten dagoela, eta gero hona etorterakoan egiten dugu dinamika batzuk ordenagailuekin, ikusteko zerbait ikasi daben eta pizkat gehiago ere ikasteko. Galdetzen dugu euskarari buruzko gauza desberdinak, adibidez trivial bat dekogu, euskararen inguruko galderak egiten dituena, eta gero ere mapa bat, eta bertan ikusten dugu munduan zer dauzen euskaletzeak, eta ikusten da pizkatxo bat euskaletxe baten zer egiten den. Orduan ikusten dabe, euskara ez dela bakarrik Euskal Herrian erabiltzen, eta ere munduan edo euskaldunak dauzela, eta gutxi gora bera hori da egiten duguna. Orokorrean, euskara munduan ere hitz egiten dela. Uste dabe bakarrik, hemengo gauza bat dela, eta orduan ere, ikusten da benean, adibidez, txinan euskaletzak gauzela, dolako gauzak, harrituta geratzen dira. Eta ikusten dugu, adibidez, korrika txinan arresi handian egiten da bela. Eta orduan gauzarak ikusterakoan, harritzen dira. Ikastolen elkartearentzat importantea da inguru guztietan indarra pilatzea, beste bai euskara eta bai kulturaren inguruan konprometuta dauden elkarteekin hurbil egotea, indarra batzeko da eragina zabalago izateko gizarte osoaren aurrean. Internet bidezko loturak onak dira, beharrezkoak dira eta gehiago erabiltzen dira, baina guzti horren gainean dago persona, dago laguna, eta zentzu horretan sareak eraikitzen dire personen gaineko konfiantzan. Bestea, fundamentala da, gure gizarte zabalera zabaltzeko, baina ekimena, iniziatiba personen gainean dago beti. Elkarten gainean, baina elkartetan persona daude, personen gainean dago. Horren ezin dugu ekidin personen gaineko harremana, konfiantza, bestea gure badugu indartu. Asko gara sarean zeozer aurkitu nahi eta lortu ez dugunok, edota galdetegi bat betetzen hasi eta bukatu gabe utzi dugunok guretzako aukera egokirik topatu ez dugulako edo besterik gabe aspertu garelako. Makinek eta gizakiok hizkuntz ezberdinak hitz egiten ditugu eta zaila izan ohi da elkar ulertzea.
Zailtasun hori eskontziente, Xabier Uribe Etxebarriak komunikazio hori errazteko teknologiak garatzen diardu. Anboto Group deitzen da bere enpresa eta tontorretik Silicon Valley ikusten da. Anboto sistema, elkarrizketa sistema bat da, lenguaiaren prozesamendu naturalean oinarrituta, eta gizaki makina komunikazioa errazteko erraminta moduan erabiltzen duguna, ez da? Guk egiten duguna da web customer service, bezero zerbitzu entzako ez dakit, sistemak eta e-commerce, komertzio elektronikoarentzako sistemak, salmenta edo gehiago saltzeko eta gitxiago gastatzeko, ez da? Batez ere, startup bat, bere izenak esaten dau, enpresa barria izan behar da, eta gero teknologikoak. Gitxi gora bera hori da esan nahi, ezta? Enpresa barria, 5 urte baino gitxiago daukan enpresa bat, eta teknologikoa. Eta guk irabazi duguna da, hori startupen rankingean, mutuko startupen rankingean, lehenengo postua. Gauza da hori, ez da? Ez dugu irabazi startup saria, Startup of the Year. Hori, urteko startupik puntuatuena edo ez dakit. 8 hilabetetako prozesua izan da, guk eukiditu bilerak hemen, han Silicon Valleyen bebai, gure startupa edo Anboto aztertzeko, eta gero azkenik, izan ustot, hiru hilabete, hori, baziken dula. Ni pertsonalki banengoen honetan sartuta, batez ere itzulpen automatikoaren munduan sartuta, nire aitak egin zuen itzultzaile bat, metalengua ditutakoa, eta oso potentea, eta zeo banekien hor lenguaiaren prozesamendu naturalen mundu horretan, ez da? Eta nire jakintzak edo, nire jakintzak beste arlo batean ipinita, hasi ginen prototipoak egiten, hori gizaki makinen arteko komunikazioa posible zela saiatzen, ez da? Eta azkenean lortu genduen prototipo oso potentea, eta hemen gauz. Ara joan ginen, ni han nengoen, eta hasi nintzen hori prototipo hori handik erakusten, ez da? Hango guruei edo hango pertsonarik edo mundu honetako edo arlo honetako pertsonarik garrantzitsuenei, ez da? Eta eureka harrituta geratzen ziren, eta orduan munduan ez egolako horrelako gauza, ez zutelako inoz ikusi horrelako gauza bat, ez da? Eta horregatik oso harrituta geratu ziren horrek, ez da? Eta orduan konturatu ginen oso potentea zela eta enpresa bat sortu behar gendula, eta hori, bueltatu ginen, eta hori ginen. Hango Estatu Batuetako guruekin erlazionatzea askoz ere errazago da hemen baino, edo behar bada hemen ere erraza da, baina gauza da ez garrela sartzen, ez dakit, horiekin hitz egitea eta hori, baina han oso irekiak dira horren,
gauza berriak ikustera, zurekin bilera bat eukitzea, eta beti, ez dakit, baina ausartu behar gara, ez da. Silicon Valley guztiz irikia da, badauz, ez dakit zela nintzen hemen, hori Open Doors Policy, edo ate irekitako politika edo ez dakit zela nintzen esan euskeraz, baina horrelako zehose izango litzateke itzulpena, eta eurek, han oso irekiak dira, baina ere oso azkar mugitzen dira. Ezin zara lokartu. Kompetentzia asko dago, batez ere guk deitzen duguna produktu sustitutiboak. Ordezko produktuak asko daude eta orduan azkenean horre kompetentzia dira bai. Osea que asko eta oso gogorra, así que oso azkar ibili behar gara. Guk ere eduki ditugu eskaintzak, han Estatu Batuetan gure enpresa erosteko, baina momentuz ez dugu saldu. Eta, momentuz ez dut, baina ez da gure intentzio edo asmoa. World Wide Web Consortiumaren parte izatea, esan nahi du, hori, aukera duzula, zu ere edo zure enpresak ere, zehozer, web parriaren forma edo, erabekitzea ez da. Hori esan nahi du, batez ere, ala hori eskintzen dago, ez da. Bilbao Web Summita, Summit gailurra esan nahi du euskeraz, webaren gailurra izango da hemen Bilbon. Eta, gu antolatzen ari gara, eta hori esan nahi du, hemen munduko gururik handienak, adibidez Tim Berners-Lee, webaren aita deritzeguna, etorriko dabe bai, eta oso konferentzia eta gailur potentea izango da mundu mailan. Europako potenteena eta behar bada munduko potenteena urte honetan be bai. Horretan eta gauza askotan be bai, ez da bakarrik hori ahotsarena, hori mugiko dispositiboekin ere ari gara egiten, gauzak egiten, gero ez dakit beste arlo batzuetan ez bakarrik osasuna eta aerolineak eta horrelako eta bankuak eta horretan beste arlo batzuetan eta gauza asko ari gara egiten, ez bakarrik ahotsa, baina hori ahotsak emango dau beste behar bada, segurazki beste belaunaldiko laguntzai virtual bat, ez da. Ni baneki, ez dakit. Baina, gauza etorkizuna guretzat behintzat, gure asmoa munduko liderrak izatea izango da, 2 urtetan, hasi que horretan gabiz, eta Silicon Valleyen hori beste bulego bat ari gara irekitzen, horregatik bihar aranoa, eta ia zer lotzen egun. Arrazismoaren kontrako eguna izan zen joan den astean, eta 100 lagunek arrazakeriari stop esan zioten. Bilbo, Donosti, Gasteiz, Eibar, Getxo, Irun eta Tolosa 5 minutuz geldirik geratu ziren arrazakeria salatzeko. Ekintza honen irudiekin agur esango diogu gaurko saioari. Hurrengo astera arte. Arratsaldeon, gaur arrazismoaren kontrako nazioarteko egun honetan, kanpaina berezi bat antolatu dugu.
plasmon baten bitartez, eta desberdin eta divertigarri baten bitartez, arrazakeriari stop esateko asmotan.